hori izan zen, jadana desagertuta dagoa, aurrera taberna. Eta Mikel Laboa joaten omen zen, egunero taberna hortara pintxo bat eta pote bat hartzera, eta gun horietako baten, zerbileto horietako bat aukeratu, eta inkzuzen ere tokatu zitzaion Josean Artzeren olerki hau, eta esaten dute arratsalde hortan bertan hasi zela kantu hau konposatzen.